El Estado Islámico se ha reagrupado y ha atacado ferozmente a combatientes kurdos y a la población civil indiscriminadamente, e intenta desesperadamente destruir las aspiraciones democráticas y libertarias que el pueblo kurdo puso en marcha en Rojava. 2013ko urtarrilean abiatu zen kudeaketa autonomo honek, konfederalismo demokratikoan oinarriturik, eredu demokratiko bat garatzea du helburu. Ez soilik Kurdistanen bizi diren herrientzat, baita Ekialde Hurbil osoarentzako etsenplu moduan ere. Asko dira ordea Rojavan martxan dagoen eredu demokratiko alternatibo honek izutu dituenak, baita haien helburuak demokratikotzat agertzen dituzten horiek ere. Estatu Islamikoak Kobanek suntsitu nahi du, eta egun hiru albotatik dauka inguratuta, ia osorik. Iparraldeko turkiar mugatik gertu dagoen aldetik izan ezik. El Estado Islámico penetró en Kobani utilizando armamento pesado fabricado en Estados Unidos. También hay evidencias de que han sido utilizadas armas químicas, bombas de fósforo contra los combatientes. Centenares de miles de personas se han visto obligadas a desplazarse y, por si fuera poco, reciben escasa o nula ayuda por parte de Turquía, que no solo apoya logística y armamentísticamente al Estado Islámico, sino que desoye los llamados por parte de organismos internacionales como la ONU, que le exhorta a abrir las fronteras para permitir el flujo de ayuda humanitaria. La población de Kobani intenta resistir con armamento básico frente a los brutales ataques del Estado Islámico, el cual dispone de armamento pesado. La única ayuda con que cuenta la población de la ciudad asediada son las unidades de defensa del pueblo, YPG e YPJ. Kobaneren erresistentzia askatasunaren eta demokraziaren sinbolo hau bihurtu da jada. Eta azkeneraino borrokatzeko erabaki irmoa hartu dute erresistentziaren indarrez. Euskal Herritik herri kurduarekin elkartasun ekimena osatzen dugunok, eraso hau herri kurduaren helburu demokratikoak suntsitzeko xede argia duen sarraski antolatua dela ikusi eta berau gelditzeko exijitzen diogu nazioarteari. Geldi dezagun sarraskia, babes ditzagun gure neba-arrebak haien etenik gabeko borrokan. Humanitatearen etsaia den Estatu Islamiko genozida eta faxistaren aurka. Bizi Kobane, bizi Rojava, bizi Kurdistan!